Kaixo txoriene astelena da, zigor, ondo espero dut pasatzea asteburua. Ondo. Eta indar berrituta, astia ondo azteko da, astia ondo azteko bakitzu zein bidan. Zer? Txoriene ikusi eta errezeta veganoak jan. Gaurkoan, bauzkau, gure sekzioa bueltan da. Barazki jalientzako errezeta aproposa eta politxa. Eta nik gaurkoan, txitxirioak bauzkat pila bat. Ja. Beraz, bueno. Aizetut aterako hemendik. Pusker batzuk botako itxuko atzaldian. Eta, bueno, kosinauko. Osondo. Kontakotzu ze kosinauko. Ez errezeta prestatu gara. Beste txitxiri inguruan. Txitxirio batzukin inbiot humusa. Eta gero, beste txitxirioekin eta barazki erre batzukin inbiot gaineko, nizango da, humus oso bat. Eta gero, hau laguntzeko, lagungarri bezala, ingot olako ogi lau batzuk. Baina veganoak. Hau da, normalean ogi lauak eta nik itxe itxudanak izaten dira jogurtakin. Beti itxe itxu jogurtakin. Eta kasu honetan, aukeratu dut edari vegetala eta jogur veganoa. Beraz, bueno, errezetak veganizatzen. Osondo. Barazki jaleak ere, barazki jalentzako aukerak ematen, eta beti esaten dugula, barazki jaleak jan aldute, eta oro jaleak ere bai, Ez pentsa barazki jale izan behar denik, olako zerbait etxean egiteko. Ziur, gozo dagoela. Danontzako apropos. Hartu papera eta boligrafoa, zehontxe kontakotzut, zelan ingoten. Lehen da bizi ingot ogiaren orea. Horretarako legamia edari vegetale pelian disolbatu, irinakin, azukriakin, altxagarrixakin, edari vegetalakin eta jogurtakin nahasiz. Hori utziko altxatzen eta bitartian ingo ditugu barazkixak. Asadoria eta patatak zatitxu, gopor baten txitxirioekin batera jarri irinakin da espeziakin eta 30 minutuz erre. Bukatzeko ingo humusa, txitxirioi berakatza, taina, ura, olioa eta limoizukua getxu eta nahasi. Gero horiakin ingo ditugu bolatxuak zabaldu, plantxan kozinatu eta olixo batekin igurtzi, perrexillas eta berakatzaz eta dana batera zerbitzatuko dugu. Hola, noinarrixan. Badaude pausuak. Bai, badauz. Hola, noinarrixan, beti humusa. Humusa kasu honetan, ez dakit eskribapenian entzungo zinuten, ez dotza, nik normalian kumino botatze dotzat, espeziak, pipera utza, baina ez dotza botako, zen nahi dotolan humus bat oso leuna, segero, espeziatua da doiena, barazkixak, txitxirioak da, joengo dana, hori, gainean. Orduan, lehenengo, ingot, ogi lauak. Nik normalian humusa inauen, ustot, joan zan urtean inauela bat, hau, zela da, kalabaza herriana, eta gero, gustatzen gat beti humusan gainean gauza jartzea. Igual, ez dakit, barrengorri batzuk, humusarra, kalabaza herrea putxo bat, ez dakit, nik humusa ogiakin bakarrik jaten dugu, gure etxean. Eta egia da, bi asteri behin ero humusa egiten dugula, eta bada, gure etxean, pikoterako zerbait, afaltzen hasi baino lehenago, afaltzen gaudela, mai gainean jartzen duguna, eta normalian beti ogiarekin, ez ogi lauarekin, esanan berrialdeare abiarretan ogi lauakin egiten dute, gu betiko ogiarekin izaten duguna, basarriko ogiarekin egiten dugu. Baina bada, eta lagun artean jartzen dugunean, hori, beti ogiarekin bultzata holan jatekoa. Enaiz, atzo esaten zenuena, ez? Lehenko hastian, apioa, azenarioak, eta lako barazkiekin eta bustita tolan jatekoa. Nik gehiago naiz, ogiarekin, eta olio txorrota on batekin gainean daukala, hori gustatzen zait, olioa desente izan behar. Bai, gustatzen jate holan jatia, gustatzen jatu humus desberdinak bai, hori erremolatxana, pikillo piperrekin, kalabaza herriakin, eta hori bai, aperitibo bezala jarten dutenean, jarten dut pipera utzapur batekin, olixuakin da, ogixakin edo azenarioekin, eta baina hori, azkenean, plater oso bat izango bazan moruan jartzen badozu, azkenean honek emoto dutza, hori, ez? Bueno, beste osotasun bat. Azkenean, badauka txitxa. Orduan, hemen txe, disolbatu dut. Uran bebai disolbatu aldozue, baina, ez dakit, edari vegetala aukeratu dut, hortxe sobran daukalako, eta horregatxik. Bai. Hemen horre, edari vegetalak erabiltzea dituzuenean, nolako gauzak, gazietarako eta normalean, pixka kontuarekin ibili behar da, ze batzuk gehigarririk ez izatea behiratu, ze batzuk oso gozoak dira. Eta orduan, zerbait postre bat egiteko agian ez dizu inporta, bai beharko zenuke azukrea pixkat jeitsi, baina bestela gauza gazietan batzuk oso gozoak izaten dira. Badaude batzuk berez arrozana eta neko dultzia direla, ez?
Orduan, Nikolako prestakuntzatan zeizki gustatzen gehi prestatzea. Niko nahi batez, osea, gehiotza da azukra purtsu bat bai, Bai. aparte. Eta aukeratu duten edari vegetala da almendrana, Bai. baina hori, azukre barik, gero Bai. etorten gatzu, normalian, bueno, badakitu kajetan eta etorten dala informazio dana, eta hor jarten zauen, zala hori, eguneko 0 gehigarririk ez, azukrerik ez. Oso ondo. Bueno, ogi lauak azkenean munduko ogi zaharrenak direla. Hemen gurekin izan genuen Arrantzotaegi, eta Arrantzotaegik aurkitu zuen hor Jordanian, bueno, erretako izango zen ogi zaharrenaren astarnak aurkitu zituen, eta hor, bueno, beti onda dieta, paleo dieta esaten, nola gizakiak ez genuela jaten zerealik eta paleo dieta, duela 9.000 urteko ero, 5.000 urte atzeratu zuen, popatik hartzera bialdu zuen, eta esan zuen, duela 14.400 urte, ja ogia jaten genuela gizakiok, ez? Eta zeuden ja hor gaina, zan olako zereal eta patatakin egindako lako ogi bat, eta gainera zeukana legami ere bai. Legamia erabiltzen zela aurkitu zuten, eta hemen kontatu zigo nola izuten hori dena, ez? Hane ibili hautza artean azkenean altzatu, eta errautz horiek gero, lupakin ez, mikroskopioekin begiratu, eta horretara zituzten, ogi batek izaten dituen osagaiak. Eta horrekin, paleo dieta popatik hartzera bota zuten, orduan esan zuten, gizakia daramezkila 15.000 urte zerealak eta ogia eta jaten. Ze paleo dietak esaten dago, azkenean, hori ez, oindala 10.000 urte moruan jan bidogula. Eizan atara, olako animali bisontiek da jan. Eta gizakia ordurako, urte batzu bat esan bizkien, 4.000 urtero bakarrik, ez da askorik, bez? Zerealak eta jaten, eta bisontiak harrapatzea zaila zala. Ni jarri zaier mamu baten aurrean hor, eta venga, karo, erraza da esatea, jaten zituzten animalia, harrapatu inbarzien animalioiek. Eta sagutxua janda bakarrik ez da, bizi pertsona. Orduan, gizakia zerbaitik moldatu da, bizitzantan jarakin izan duelako egoera ezberdinetara moldatzen, eta, kontua da, irinak eta ziziela aspalditik lantzen, eta hor daude, antzinako Egipton eta, ogin lauak eta bintza, badakigu hor dut han konsumitzen zirela, eta badaude, honekin, legamiarekin, ero legami gabekoa baita, orduan daude batzuk altzatu iten dienak, ero beste batzuk, honek sartaien iten duzunean pustu ero iten dienak, ero legami gabekoak, nahiz eta legami gabekoa izan hasieran, taloak ez dauka legamirik, eta fin-fina eta ondo iten bauzu, hori ere pustu iten da, horre iten da, haizea lurruna iten zaio barruan, eta pustu iten da. Horre lortzen bauzu eritea, artista zarete ogiak iten, eta gu badauka, gure ogi laua, azkenean taloa. Hori da. Ogi laua dela. Taloa, ogirik goxuena. Goxuena ezakit. Xistorrakin, batez da. Baina kasunetan talo veganoa ingo dugu, azaloreakin, txitxiroekin. Kontua da, gurea dela taloa, eta gainera, ematen du dela, oin dela 2.000 urtekoa ero, baina ez, hor badakizu azkenean, Ameriketatik ekarri zutenean hartua, handik urte batzutara ziko ginen hemen gu taloa jaten. Igual lehen hau egingo zan, beste hartatxikiakin edo? Seguro, garia eta bat zegoen, eta hemen beste ogi mota batzuk jaten zela ziu. Hemen gure horia. Gure horia izartu dutzagu, legamia bai freskoa, bai altxagarria bai. Eta gogoratzen duzuen bezala, jogurrak emangotza elastizidadea, da esetasuna, eta bere ikutua nik jogura veganoa aukeratu dut kasunetan kokoana, baina, edo zein aukeratu zeike, etxin jaten dozuena, eta esposue jaten, esebez. Eta, jogur veganoa, espadaukot zuen jogur normala da, etzarie veganoa, jogur natural batekin ondo ataratzen da. Zigorrak esan dauen bezalaren edari vegetalekin konturatu jogur veganoa, hori edulkoratzaierik eta ez izatia, da holan. Orduan, hau, utziko baltzatzen, ordu erditxo edo, eta bitartean jarritxuko erreztiak, nik eskua garbitxu bitxut. Nik ekarri zizut beste ogi lau batzuk munduan egiten dienak. Osondo, zeintzuk? Iranen daukate sangak. Sangak nahi du esan harri txikiak ero, eta hori da, baiten dutelako
harri txiki gainean erre egiten dute, garai batean horrela egiten zalako. Berotzen zituzten harri txikiak, eta olako ogi handiak ziren, olako lauak eta handiak. Hartu gozauen ogixan forma edo? Gero zeukan, bai, ikusten dira horren, arkaskin baten ere ikusi dut, eta badaukate, ez da aldixua, ez da ogi zapala da, baina badauka holan formatxoak, eta honek legamia badauka. Arrixetan itzen bozu? Hori da, harri txikien gainean. Gero dago, papandun, Sri Lankan. Papadum. Hori kurruskaria da, ez? Hori ogi kurruskariko nik papadum probatu dut pila bat, Sri Lankan aparte, Indian bebai jaten da. Eta hori itzen da dilista irinekin, askotan. Itzen dagoen ahaztu garixan irina eta dilistana. Eta bai da, kurruskari, orduan hori gozaltzeko do, saltzakin jateko. Eta humusa jateko. Bai, eurak humusa ez daukie, baina bai, eurak jaten daue, horako menta txutni batekin, eta jogurtakin da holan, da bai, asko gustatzen da. Bueno, Turkian daukate yufka, eta hau da azkenean durumetan da erabiltzen den, duruma espaduzu ezagutzen da, honek, olako kebab, pero honek jatetxeek Turkiarretan da prestatzen dute, olako beraien aragia, oi askoana, ero arkumean ero dana dakoa, bildu egiten dute saltza batekin, eta holan bilduta izaten da, horrelako burrito antzeko bat, baina dana bilduta juten dana, eta da, gure talo, baina gari talo baten antzeko dana, tamaina errekoa. Eta ero, taloak baita dauzkate hartu irinezkoa Mexikon. Seguro, hau, euskal taloa, etorriko zen, Mexikon, juntzirenean euskaldunak eta ara, han ikusiko zuten, eta taloa, Euskal Herria ekarri genuen, eta gure ganatu dugu, baina supesatzen dut izango zela kopia bat, han ikusi zutena, ez? Bertan ikusiko zuten nola hartuarekin taloa egiten zituzten, eta, gure ganatu dugu, eta oin euskal taloa. Izango da, igual teorietan konbat. Nik bai, inen egon nintzenean ezaguten hauen txapatia. Eta txapatia da, bastakit, gure taloan... Hori da, mexikarra, biba txapata. Ez. Txapatia da indiako ogia. Bai. Papadunan aparte, eta indian daukien nan ogia, txapati ogia eta papaduma. Eta orduan bakoitza da, hori erabilera baterako. Nan ogixak badauka hori da, honen osantzerakoa dauka esnia, jogurta, eta gero joten da, gaztaz betea. Edo, gaur inbidegun bezala, gurinakin, perrexiakin, eta edo olioakin, berakatzakin. Eta txapatia da gehiago, handaukien ogixa, Mexikoko tortillen oso antzerakoa, eta hori da lagungarri bezala. Guko gisa esabiltzen dugun bezala. Baina jateko erabiltzen dute behi horrekin jan? Bai, hau da, sardeskan ordez. Ogiarekin hori asko. Hori da, askota jaten daue holan. Hori egia da, hemendik kanpo, honek, eta herrialde arabiarretan, eta holako, eta Asian eta tokipila batetan, ogia erabiltzen dute koiara moduan. Bultzatzeko, janaria bultzatzeko. Janariak oso dira holan, mai erdian jarri, ero norberantzako, eta horrekin badaukate abilizia berezia benetan gainera hartzeko, ikusten duzu eta erreza ematen du, baina Jordanian gertatu zitzaigun, bai, eta ero saiatzen ziren bereien moduan da, busti tenuena, baina gero hartu ezer gutxi, eta azkenean tripa bete, ogia jaten, ogia eta ogia jan, baina generua esaten zena, bai. Eta gero hori... Holan merke atarako jatzen. Bai. Eta ogia gero, Europatik eta ibiltzen zainean, toki askotan, ogia gozaltzeko, ogia toki guztietan dago, baina guk hemen daukaguna baskariarekin da fariarekin ogia danai bultzaiteko eta eskatu egin behar da, eta agian soberan daukate goizeko gozariko ero zerbait, baina bestela... Ez da, ohitura berez izaten dute, baina atartzen dizute, moldeko ogi bat, erolan da. Badaude toki batzutan, Alemanien da, Kriston Austrian da, ogi oso onak, baina ero janariakin eskatu egin behar. Bestela tara ez dizute ateratzen. Egisa da, besto ditxura batzuk, igual hori ogit artian, edo gozaltzeko geixa proposak. Kasunetan, gabitzitzen, hori humusan gainean joango dien barazki erreak, barazki eta lekaleak. Hementxe, garbantzuak, hau gero labera sartuko du, ez? Txitxiak, hau labera doia,
Gero, azaloria pena emun jatze, bueno, azaloria sasoikua da, ez? Azkenean ontxe neguan erabiltzen dan barazki, niri pia gustatzen jatena, krematarako, holan kurrian itxeko bebai pia gustatzen jat, espeziakin, errea, holan ondo txikituta da berakatzaputxo batekin da olixuakin. Bexamerakin. Bexamerakin bai, injogu mentxorienen. Eta pena emozta, ze bakit ontxe dauzela honek koloretakoak, bat orixa, morea, berdea, zaporez niretako, iguele die? Bai, nutrizionalki aldatzen die pixkat. Bai, nik ez dut holan desberdin jasunik topatu, hausapaian, baina, bueno, imaginatzen dut, ez dakit, igual, detaileren bat edo desberdina egongo dela, baina gehiago izaten dira ez dakit, politiak, ez? Antioxidatzeri gehiago omen dituzte, baina bestela zaporean da estan abaritzen, eta, bueno, hauek azkenean, bakizu, brokoliaren da familikoak, eta haizeak eta berdinak egiten dituzte, bai. Gaur aizetxu, azaloria... Bueno, hemen esaten dute, infusio batero hartu, hau janda gero, eta listo. Eta listo, ez da, zer gertatzen, danak. Eta, bueno, haizo, eta bota behar badia izen, okerra izaten da, ni badukan lagun bat, ari, geratzen zaizkio, haizeak ezin bota, eta oso minbera da hori. Baina zuk aitortu, aizea laguna zuzara? Ez, nik aizea botatzei dut oso errez. Ez dugat inungo arazorik, eta lantaldeak, bai. Fedea ematen dugu txorienetik, Bai. Zalantzari baldin bauko zue? Hileko kueta ordaintzen ez duen inkilinoa, popatik hartzera. Bueno, esaten du esaera zaharrak. Gure betegarrixai ez da, baina, bueno, gainean joango da, numusan gainean joango dien barazki herriei, gehitxu bietzugu espeziak, baina bebai, harto irina. Vale? Orduan, hementxe, harto irina. Vale. Bai, bueno, lehenengo joango nazdanak sartzen, eta gero nazten gatza bebai, garrantzitsua. Zigoriturritaren zat. Hombre, gatza, nik tensio oso baju dauka, Patricia, nik gatza behar du. Zera, nik normalian espeziatuak eta dien honek gauzak, ez dut lan gatzasko botatzen, gero, hauan itxen jat oso espeziatuak, ez? Orduan, bueno, baina, oitu inbida, hau, piperautza, gozoa kasu honetan, oregano apurtxo bat, eta nola ez, hori ez, dilistak eta honek zaporia dauzkagunean hemendik, kuminoa. Haizeak eta kentzeko oso interesgarria. Kuminoa eta txitxirioak, gero garbantzuak, elkarrekin doaz, neita. Azkenean, laguntze dutelako digestioan, da haizeak eta ez izaten. Hemen txebe bai, berakatz lehorra, eta oin, oliba olio txorrota da, haundi batekin, nahasi, eta labera aukiko dugu, 30 bat minutu, 200 gradutara egun da 80 hori zuen laban arabera izango da. Beraz, hemendik ingo. Oso ondo. Hola, nasi. Bueno, esan dagoen Patrik esan duena, sasoiko produktu bat, iraietik gabona kartero urtarri arte, nahiz eta urte guztian izaten dugun, oin daude azaloreak ederren, eta, bueno, guk etxean, gure etxean beti landatu izan da azalorea, beti izan ditugu, gero ditugu beste, hone bruselasko asatxoak, eta olako esperimentuak eta egiten ditugu, eta noizean behin olako beste barazki ezberdina sartzen ditugu, baina azalorea, brokolia beti egoten dira, kalabaza beti izaten dugu baita, eta, bueno, azalorea, Patrik esan duena, hainbat eta hainbat eratara jateko aukera dago, eta behin baino gehiagotan eman dizugun aukera usaiik zezaten egostean, bakizu usai ematen duela. Bueno, labea, gailu hori, hor daukozuen gailu hori, oso interesgarria da, horrela prestatzeko, eta, bueno, sukaldian horren besteko usaiik ez izateko. Segia da, usaia sakona eta potentea daukala, baina, azalorea merezi du, eta gurea. Gauza erra, eta hemen gaina, bueno, tempuran ere, oso goxoa prestatu izan du tempuran, eta egiten baduzue jenteari harritu nahi badiozue, baiten duzu olako tempura beltz bat, horretarako erabili alduzuela, tinta ero, Patrik lehengo hastian erabili zuen, ikatz vegetala, erosten baduzue hautzean, eta horrekin, bueno, azalorea pixka lehenengo egosi, eta ero tempura horretatik frijitu beltza, koska egiten diezunean, kanpokoa beltza eta barrukoa zuria ikustea benetan, bueno, begietatik oso ondo sartzen den zerbait, eta gaina gozua dago. Nik lagunen ikusi naben holan, erresta bat, izan nagoela bitxu. Hau, osasuntxua behintzat bada, eta zin, azaloreak horrek koloretakoak lurrunetan, eta orduan jartzen zaren olako brotxeta baten, bata morea, beste bat orixa, beste bat berdia da, beste bat txurixa, eta gero itxen sotzan olako, berakatzakin, olako olio erre bat, eta olako jogur saltza batekin, da zena baino, hau,
oso egon bida hori azaloria da jateko. Bai. Bai, nirik hori azalorian usaina esan duzunean, gogoratzen az, ikastolatik bueltan noienien etxera, eta, ni, enaz etxe baten bizinaz portal baten, bizi izanaz txikixan nintzenean. Eta orduan portalian gora, da esaten da, betxu, hirugarrenekuak gaur badauka azaloria, lehengo pixukuak gaur azaloria, hori da, ez da bakarrik sukaldian, hori, etxetik kanpo ez dakit, igual, ati ezabalduko zaben, esaten zaren, hain txarra da usaina, bota indiotela kanpora, baina ez da bakarrik. Ikertzen zan. Ez da saloriarekin, ni egia da, gure etxean igotzen naizenean gora, tejabanara, guk tejaban esateko, han trastuak eta gordetzeko, etxe, segun afaltzeko orduan da, hortako niko sudurrona dauka, eta pasatzen naizenean etxe bakoitze, da bitu hau gaur gixaua. Honek gaur, boixa, saloria, ero ez da, honek gaur, olio aldatu behar du, ze olio horre dauka fritan gauzain bat. Igual fritan gaitzen, abil. Ez, baina egia da lehen, nik, jatetxetan da lan egiten genduenen, sukaldeko usaia hartzen da, beti, eta sukaldeko usaiak badauka naiz eta fritangak ez egin, usai berezi bat, nik gertatzen zitzaidan, lanetik etxera bueltatzen nintzen, da bikotea gana joten nintzen, bera dutxatu berria, han lasai sofan eserita, eta nik joten nintzen lastana, musu bat ematen nion da, jun dutxera. Dekozu sukaldeko usai bat, eta azkenean baileak eta... baina hor da mix bat da nena, ez? Zeko sinatzen dozuna erabera. Hori, lehengunean egon nintzen, hori, baskulinarin, instalazioak eta ikusten, eta badaukie gela bat, adibidez gozogintzarako, beste gela bat, arrain klasietalako. Eta naiz eta oso garbi egon, zehan zauen, aseptiko zauen dana, laborategi bat bezala, ze zapatu esan da, ez zaukien lanik, baina naiz eta oso garbi egon sartzen ziren gozogintzakuen, eta zaten ziren gurina, zelako goxua, geratu iten da pila bat, eta hori dana dela, hori aluminiozkoa, oso garbisa. Zoizen, arrainara, da zaten ziren, hemen txeba da, arraina izan, zabez, orduan. Ze usain daukotzun gainen arabera, oso nahi izan laike, imaginau, postreak ikin dozula da gurin usaina, txokolate usaina, usain goxua, baina hori, arrain artian ibili bat zara. Ure humusa. Humusa ingo leunanik, osagai erdixa jarri itxuse, olako birrintzeko gaiu honekin nahi xaut hola nein, baina aukitzen bozue haundixaua, haundixaua. Berakatz bat sartu jotzat, eta gero jongo garia zaporiakin eta hori, behitxe, esan, hiru bota betu, ni benetan, berakaz salian ez da, ni etxean, hau baino pixka 250 gramontzako kalkulu egiten dut, bat eta erdi, ero. Eta hor, behirtu dut eta esan dut, hiru, hau guztoko ongo da. Ez lasai, zigor. Ez. Lasai biriko zara hemen, bat sartuko, eta egisa da, herriak eta egoten badiez, berakatzak sartzen baditxuzue, betxu, barazkizekin bat labian, horrek bota zeike, bi edo hiru. Baina, hori da. Eta gero erdiko bihotza kentzen badizue, horrek ere, indarra jaisten dio, eta de trukoak, hemen, ero irekin aldi bat uretan ematen badio zue, baina, berakatza botatzen badio da, eta nik limoian hor, zebetitxot limoiakin edo limoia espadukat ospinaekin, baina atzu ikusi nitxun honek limak eta zenan bitxu. Ez dut limakin sekulain, probaukot. Oliba olioa, extra virgina, holan, ahojo esaten dana. Eskatzen dizuna. Biko jara da. Bai. Eskuzabal. Eta gero nik tainia honei botakotzat desente. Normalian, itxeutenian humusa pikote horako eta botatzatzat hori kuminoa, humusa, tainia, igual, ez hainbeste. Bai. Baina honei botakotzat. Nik tainia esan, ez duzunean ezagutzen, sesamo hasiekin egiten den pure bada, azkenean berez dauka, bakarrik sesamo hasiak, gatza pixkat izan aldu, eta ero hori, olako birringailu berezi batzuetan, egiten da azkenean olako krema bat lortu arte. Aitorrek hemen dauka enfokauta, eta hau osagai berdina dira, hau da sesamo hasia, eta hau bai da sesamo hasia, baina bakarrik birrinduta. Eta sesamo hasiak, fruitu lehor bat ez da hasi bat danez, azkenean olixo pila bat dauka, eta hau da, olixo dan ataratzen jakonian. Pazientzia, oine, eotu etxean nik egin izan du, baina pazientzia asko behar da, eta gailu berezia, olako betiko robotarekin egin alda,
Bai, eta baina lortzen da, erreiko baina jatzu, ia robota erreal duzu ez. Egia da, eman da, Ia jetxi ez. hormetatik, eta eman da, jetxi, eta bueno, ba hor, batzuk olio truko moduan, olio pixka botatzen diote, ero ur pixka bat, baina behar da pazientzia. Eta hori, inalda berdina, sesamoarekin, almendrekin, urrekin, holako ore, ba, lehen astean, ostiralen nuen, ba, txokolatezko hoiek ere, erabili genuen ur krema, arek bakarrik urra dauzka. Baina, urrak, gero, badaude urranak, olakoak, ba hori, birrindu, Bai, eta gero testurian arabera. Humusai normalian, bebai, gehitzen jako edalontzi txiki bat, ur, hotz, bazkenean testuriai eta laguntzeko. Jogurra batzuk, bai, jogurra botatzen dute. bebai. Baitu honen testurian dago, ura purtsu bat gehitxu bihotzat, Oso, no? ura beti hotza, eta hor jungo gara, ba, testuriakin jolasten. Hau, basuen gaiuan arabera, ez? Lehen esan dutzu egun, bezala. Hau, holako robot handietako batero indar handi duna daukazue, nik robotean iten dut, eta esan, ba, bueno. Baina, holako gailu bat, edo irabia gailu bat, etxe guztietan gaude. Bai, eta gero, espadozu eta inia aurkitzen, nire bai, errezetaren baten ikusi dut, sesamo hasiekin. Osea, sesamo hasiak, ez sesamo hasiak eta iniain eta bota, baizik eta hori sesamo hasiekin. Bai, eta inia, ikia zez humusa, hasiekin bakarrik. Hori da. Bai. Bueno, ba, honek ez daukana da glutena, eta lehen ogiakin eta ibili garata, eta gaur egun, ba, bueno, egia da, zenbat eta zenbat zeliako, ero, bueno, glutenari intolerantea diren jendea dauden, eta betu legunean egia da, lagun sukaldari batekin hitz egiten nuen, eta bera, bueno, baina ofizio honetan 30 urtero da maski. Honek ez dago glutenik, lasai. Ba, berak esan baina ez bakarrik glutenakin. Gaur egun, egunero jatetxera intolerantziren badaukan jendia etortzen zaiola. Bai. Egunero. Eta, etortzen da, ja, jendea ditu egiten dut, baitu bai, barkatu, baina 8 lagun gara, 4 lagun gara, eta batek dio intolerantzia, ez dakit zeri. Eta beti bili behar duzula hor, ba, asmatzen, bueno, ba, menu bereziak eta ba, jendeentzako aldatzen gauzak, ero errezeta batean, ba, kentzen gauza bat eta beste gehitzen, ba, intolerantzia eta dala, izugarria zenbat eta zenbat dauden gaur egun. Eta ni, bueno, alde batean normal hitz ez da, zelen gauzak, ez dakit, erosten zen zerbait eta 3 osagai zeuzkan, gaur gauza horrek dauzka 8 osagai, ero 10, ez dakit zer jaten ari garen. Jaten dugun irinak eta gehiena prozesatua dira, eta, bueno, ba, hor jende asko be konturatzen gara, irin onak eta erabiltzen badira, ba, gluten horrek ez duela horren besteko kalterik egiten, baina gero, ba, 30 zentimo balio duen barra batek erosten badute, ba, ogi horrek onik ezin du inoiz egin, eta, bueno, ba, jentia, ba, intolerantzia danetakoak daude, eta erosen ba jente dagoen, bera autodiagnostikatu egiten dana, nik glutenik ezin do jan. bai. Bai, frogarik egin dizute. Ez, baina kalte egiten dit. Hori bai. Hori pasada pila bat dago, jende. Nik turrak eta itxen itxunian, ez, honek turistentzako da holan, etorten jaten, ba, estatu batuetatik da, eske nik glutenik ezin do jan da, orduan nik, ba, imaginatzen zu pintxo ibilbidea gluten barik eitxia, jo, ba, saia san, eta joeten nintzen, ba, hori dana prestatuen kargau ez dakiz, Eta gero ikusten zinun, ba, igual aldameneko baten pintxo bat hartzen ogixekin da, nik esaten baina, ez zinen zuk, eskain itxura ona dauka, ez jatela gustatzen hori hartzia da nik zaten hauen. Pixka puztu egiten di, baina, bueno, jan aldot, baina... Bai. Bueno, itxoina, minutu bat zigor, honek ogixaia atara itxugu, bolatxotan eta zabaldu bitxut, eta plantxan egin biot, olixo apurtxo batekin, atarako estazu, pintzela. Pintzela? Bai. Atarako estazu. Da, gero margotzeko, Margotzeko. Bai. Pintzela? Eskerrik asko. Pintzela, olioa. Arrapau zaitxutore sorpresan. Bai, esan, pintzela, pintzela. Eta... Bai, da gero margotzeko apurtxo bat honekin. Pintzela. Bai, hori da. Vale, hementxe olixo apurtxo bat, gero hementxe bai, botakotza hau da, perrexila eta berakatza holan txikituta. Vale, orduan gero izan da, bi espeziatu bat gainetik, ez? Hori da. Eta oinaziko gara, ba hori, gure bolatxuak eta gure ogilauak itxen. Ba, esan dakoa, bueno, guk La Palman ezagutu genuen jatetxe bat, edo zein zeuzkan egiten zuen menuak,
16 intolerantzia ekiditen zituen. Itxaskia, 16? glutena, Hainbeste dauz edo? zerealak, Hainbeste dauz? pila bat daude. Osea, ara juna da, zeberak esaten zuen, nik gaina galdetzen nion da, zegatik proiektu hau, ez? Da esaten jo, jaten jutea lagun artean izan behar da ospakizun bat. Eta badago jende pila bat, sufritzen doala olako leku batera. Osea, segun zer daukasun, zu pentsa, intolerantzia bat baldin bada olan txikia, bueno, baina pentsatu, zarela daukazula, bueno, ez da, intxaur bat ikutzen baduzu, ja, holan, sama lepoa pustu iten zaizula, da hori, ordan zoaz, beti sufritzen, bai, Estresauta. zute, bai, ez, honek ez dauka inungo intxaurrik, baina, claro, beldurtuta zoaz, eta tipo honek, zeure bere jatetxean, ez dago, inungo, dana dago, prestatuta menuak eta, ba, inungo, munduko, ez dakit, intolerantzia guztiak, baina ia, 16 intolerantzia ekiditeko prestatua dauka, ez? Eta menuak eta horren inguruan, da bera esatu, gurera etorri alda edonor, eta, bera esaten duena, eta ez bakarrik intolerantzia dauzkatenak. Baita, beraien lagunak ere, noski. Bai. Orduan, alde hortatik, bueno, lortu du, eta da, uste, munduko jatetxe bakarrenetakoa hori eskaintzen duela. Baitu. Eta, bueno, Ondo dago. errezetak eta ikusi behar zenun nola buelta ematen ziren, bere ogiak berak egiten ditu, dauka ogia bere irina berak ehotzen du, berak lortzen du, berak ehotu egiten du, orduan, berak lortu dela, pausu guztiak berak ematen ditu. Osea, produktu guztia hartu, erosi, eta berak, transformazio guztia berak egiten dizkio. Eta, bueno, izena jatetxean horti doa, el duen del fuego, ez? Eta, orduan, tipoa bada, pixkatolan, bueno, artista magoa, eta esaten duzuna, ostra, nire miresmen guztia gaina, meritxo bat zer zeukan? Zer? Buruakin ez kanpaiari ematea, olako tipua zen, eta kanpaia geratzen zuten, eta, ja, abilizea zeukan, txak, eta nola makurtzen zanan lanien, da zanen, dios, artista tipua. Jondo gara, bisitan? Ba, jatetxe horrek, apuntatu, el duen del fuego, La Palma uartean, merezi du, ze gainera, guk dastatu genuen bertan, eta, Pedro, nire miresmen guztia, goxua zegoen gaina dana, Ziur baietz. Honeko gixabe bai, goxua dauz. Buelta emondotzau, hemen perrexila eta berakatza gehitxu dotzau, oliba purutxo batekin, horregatxik eskatu dotzut hemenen margotzeko tresna. Eta honei, emongotzau, buelta pare bat, minutu pare bat, alde bakoitzetik. Egingo itxugu, ogidanak eta bueltauko garaia, platera bukatzen. Moia, prest, ikusten dozue humusa, zerako, bitxoskatu gabiot, zerako krematxu atara dan, hemen txebai barazkiak erreak eta ogisa prest, orduan jarriko dugu, esan dakua. Hemen oran oinarri bezala, bat guretako gero argazkirako jarriko, ze bitxu pia guztetan atau platera, ze oso exotikoa. Bai, oso hangoa. Bai, barraketxen erosin hauen, Baina, bueno, balio dugu. Safiko ceramika, holan, herrian. Berez, holaxe, oinarria. Gero jarriko txoko jaratxo batekin. Patata, garbantzuak, salorea, espeziak. Eta salorea. Honek emate oskue, humusa gehiagoin da, behitu. Erabili dugun honekin, gainera horrek bizpairu euro, ez da askoz begixo, eta daukotzu familia osoan dago azte osorako isa. Sesamo hasi batzuk. Hau, listo, batako zau, oliba, holan, gainetik. Bai, nahi eta nahi ez beti, humusari holan gainetik txorrota don bat. Oi, tapoia ez, hori ez da botaten, plastikorik, hemen. Errezeta honetan. Eta gero, behitu, hemen txea daukau. Gure hogi laua. Eta, salduko golan erritxik. Jokua da orduan hartu, eta horrekin, txak, eta... Hori da. Bueno, aurkeztu ingot. Hau da, gure humusa, azalore eta patata errearekin. Hau da. Baina ingota... Hau. Hola, finagoa da, undixagoa dela guretako. Bai, talo lan... Trukoa egia da, nik, benetan, ikusten zenien eurei holan nola hartzen zuten. Bai. Eta errez ikusten zain, humusa. Ni dana. Naga txitxirakin? Oso, no. Boa.
Eta ogia hona pixka tepela da. Brutala dago, Eta zuk zekarri oso. Nik antzera. Veganua bebai, ez da? Nik hamburguesa bat ingot. Hamburguesa gatekoa. Hori da. Bueno, hau bukatuko lehengo, da bintxa gatoz hamburguesekin. Bueno, bai, Patri, aurreatu izut, hamburguesa bat egingo dugu, baina, bueno, gaur astelen veganoa dugunez, horrelako erremolatxa, batata eta dilista hamburguesa bat egingo dugu. Eta gainerako bai, botako dugu ketchupa eta hori, baina gero ikusten duzu, oinarria egingo diguna, izango dira, hemen dauzkagun barazki hauek erreboziko ditugunak, eta, bueno, erremolatxa kolore gorrizka emango dio, gozupodo puntua, batata, dilistak, osoa, eta etxean dauzkagun osagaiekin, eta prestatzeko oso erraza. Oso ondo. Nola egingo dugu? Oraintxe kontatuko izan. Lehenbizi porrua, kipula eta baratxuria erreosten jarriko ditu. Gero batata, erremolatxa, dilistak, oloa, artobeltza, irina eta erregozitako barazkiak perresilarekin robotean pixkat birrindu, eta, bueno, ez dugu gehiegi birrindu behar, eta ingo ditugu horrelako opilak hamburguesak horrekin ingo ditugu, sartaginean ingo ditugu, eta lagungarri moduan, nahi duguna, letxuga pixkat, tomatea, ketchupa, gaztarik eta ez dugu jarriko, eta holan izango da, ez dauka misterio handirik. Hemen artobeltza jarri dut, baina edozein zereal jarri zuet, horrezetan jarri zuet. Arroza, kinua, hartatxikia, eskura daukazuena. Eta dilistak erabiliko ditut, baina, hain baduzue humusa eta garbantzu batzu sobratu bat zaizkizue, horiek ere jartzeko aukera daukazue, nahi izan ezkero. Ni hamburguesa lan vegano, bakitzu zeekin gustatzen gaten saltza moduan? Guakamoleakin. Ze guakamolea bada saltxe bat hori. Azkenean badukala bakarrik aguakatia, limoia, osagai asko, baina hori danak veganuak izaten die, eta saltza horrek emote dutza holan, altzatzen dago edozein zapore. Nahi pila gustatzen gatu. Egia esan, nik hamburguesati humus ez diet inoiz jarri, baina igurtziko nion da ondo, emango zian ikutu bat hamburguesati, humus pixkat horre azpiak jartzea. Bai, daue hori, hau zera, tipula, badaue, hamburguesa tegi bat, Bilbon, eta han itxen dago ekialde hurbileko lan, ekialde hurbila uste deitzen dela hamburguesan izena, eta jartzeotzie arkumeara gisa, eta gero jogur saltza, humusa, eta oso goxua geratzen da. Berakatza eta kipula hemen erregosten, katz pixka bat, eta pare bat minutu damazkinean, porrua, txiki-txikin daukadal hemen, gehitiko diot. Hemen dauzkadan erremolatxauek egozia dira, eta batata indu dena da, eunda 80 gradutara, labean erredut gutxi gora bera, berroeta bat minutu ordu bete inguru. Eta orduan ja, egozitan nahi izan ezkero egin dezakezu, baina interesgarria bada labean egitea, zestun da inungo urrik, holan ura zurgatzea, ez lehorra nahi dut. Orduan, hemen dautu, labean egin da, eta guzti duzu zerrez zuritzen den, eta hau, horrela, esti pixkatekin eta txantili batekin gainetik, esne gainarekin, zora garri geratzen da baita. Ez dakit ausartuko nintzen, ausartu bai, baina nahi xagot gazixak, honaik batatak, eta batek pentsauko dago ez hamburguesak diela holan gauza bat berrixa, baina egisa da, aintzinatik beti daukugula errezetak aragi bolanak, bola desberdinenak, falafelak bebai hor dabiz, eta azkenian hamburguesak badie kontzeptu berdina, baina zapalauak eta haundixauak. Orduan, hamburguesa ez da gauza bat, berrixa egisa da, oindala urte batzuk modan dauzela, da leku danetan dauzela, ez? Herri danetan lehen, ni akordatzen nintzen urteten ginenean, hori lagunekin eta, izeten zan beti bukailuak, xolomo gazta piperrak, eta ontxe dana die hamburguesa tabernak. Ontxe dana hamburguesa, lehen aukitzen zaren tabernako hamburguesa bat, daure aukitzen zaren ogixakin, arrautzakin, bakoitzak beria, ontxe haukotzu hamburguesa zerrenda. Baina hori da, hobet, nahi dut esan, hamburguesan eskaintza ere zabaldu da, lehen hori esan, bakarrik. Aragiak gazta, letxuga tomatea eta gauzak gutxi, baina gaur egun ja dauzkazu, hoi askoenak, arrainanak, barazki jalentzako, gero irugiarrarekin, gehigarri pila bat, aukeran zure gustora tuneatzeko aukera, eta
alde hortatik, onera indu. Bale, 2 batatakorra barrura, erremolatxa baita ere, oraingoz bat botako dio bakarrik, eta gero nik azkenean hor, bueno, koloreak eta jolastuko dut, eskua garbituko ditut pixka bat, zer erremolatxak hori baduka, eta gero jarrituko du osai gehiago botatzen. Oso ondo da, azkenean gogoratu, honek hamburguesa veganoak badiela landare proteina iturri oso handixa da oso ona, azkenean aukeratuta proteina bat, izan leikela seitana, tofua, lekaleak, eta gero gehituz saporiak emoteko testuria da bai, sapore desberdinak, lortuko hamburguesak. Azkenean proteina iturri bezala dauzka dilistak, eta gero sartuko dugu, bai, eskerrik asko, gero hori testura... Arto beltza ez dakizunentzako trigo sarrazeno ero delakoa, baina hori eskuran eukalako. Eta hori eskenean testura moruan izango da, zuek pentsa, eskenean honek barazkiak, erreak edo egosixak, itxen baditzugu birrindu da formien, hori izango da pate bat bezala, azkenean ez dauka testura murtsikatzeko da hauan ibiltzeko. Orduan horregatxik jartzen dutzagu, horrek dilistak, harto txikia, bebai olo malutak, ez? Olo irina. Olo irina eta olo malutak. Olo irina, nazten baduzue urapurtxo batekin horrek itxen dugu pegamentu bat bezala, arrautzak egingo zaben holan efektu bardina, eta horrego bai laguntzen dutza. Baina hori birrintzen dozuenean, ontsa zigorrek erakutziko zue zelako testuria emongo zen, baina ez da testura bat ez da pateana da. Horan, gai honekin, pra. Golpe batzuk eman bat, osea, pusketak ikustean nahi dut, ez dut pate bat egin nahi. Nahi izan ezkero pate bat indezakegu honekin, baina jungo gara, brun, nolan, golpeak ematen ez da, kotxea, brun, ez daula arrankatzen, baina brunak egiten. Hori da, brun, atzo pam. Pam. Eta hori, eskenean, egixa da, etxean itxen bozuelako hamburguesak, osasuntxuak diela, baina kontu zibili supermerkatutan eta erosten dituzuenak, ze horrek pila bat gehigarri eta itxate dituzte. Azkenean, dia produktu ultraprozesatuak, eta ez da egunerokotasun baten hartzeko produktu bat. Hau azkenean, betxo, egunero bazkaltzeko da egunero afaltzeko hartu zekin gauza bada. Eta noberak indakoa, noberan produktuekin. Persila, orduan bota digo, olo malutak, olo irina, perresila, gatza eta piper beltza, beldur gabe, azkenean honek behar du, eta gero, hemen dauzkadan pixkat erregozi ditudan barazkiak, kendu diete hori, ez ditut ondo erregozi, kruntxiak kendu diete, eta hemen, batzuik gustatzen zaie, hemen berakatza gortinik sartzea, horrek ematen dion indar zaporearekin, eta hori dana birrintze izango da, eta gero, hortik aurrerakoak ja etxean egiten dituzue, nik hemen indizu dana nasketa prestatu dizuet, baina aldaketak nahi dituzuen barazkiak sartu gero zuek, aukerak etxean dukazuena, ero gustoko duzuena. Eta gero gustatzen gatzue hamburguesak bai, holan ogia hartien, edo bestela, ni plater kombinatu bezala gustatzen gat, beti hartze ditut holan hamburguesak plantxan, da gero entxalada bat, patatak, holan guakamole apurtxo bat, da... Etxin behar da? Bueltak emon. Buelta batzu, eta nazten, da holan. Prun, txiz. Eta ogia, zoragarria, hemen ekarri, hortan ere, apatre izan da, ogia erosi alduzue, saltzen dutena paketetan da hori, erosi alduzue, okinde egiten da, hainbat okina zidira gaur egun, baina hamburguesa ogiak eta egiten, eta leguna egiten duen nola moldeko ogia egiten ari diren, hamburguesa ogiak ere egiten ari dira, eta hemen okinde egiko, ogi zoragarri bat ekarri zuen. Oin, buelta, gelditu, nazi berriro. Eta horrela, utzi eusue, eta gehiagik ez dut atara nahi, erremolatxa dana txikitu arte, eta barazkiak hemen olako ore trinko bat izan arte. Ikusten zuen, niko trinko dela, niko lehorra doa, eta horrela nahi dut. Eta ero ja, orea inda daukagunean, etorriko gara hamburguesa forma ematen, da sartaian egiten. Azkenean, erremolatxakin burrukan ibili gara, baina bekaldera jaitsi da. Eta oin horrelako guztai bat ero hartu. Eta honekin... Barbi hamburguesak. Barbi hamburguesak. Barbi, baina erraldoia bai. Eta txak. Honetan Barbie pelikula jarri dagoa. Bai, eta holako hamburguesa zeuden? Ez, baina jendeak da katiek eta zidi holan gauzela arroxak itxen, da Barbiekin hore... Hola zien, marketing kontuak. Igual hortik hartu dozu da. Ni aragi ematen du horrela. Hau da,
Zeran daue... Aragia erremolatxakin igual. Guaigu aragiero. Bueno, hori, remolatxena bakizu, atun gorria ibili ziela saltzen. Bai. Atun gorrien moduan eta jartzen zieten azan, azkenean, nola da? Erremolatxan sapore. Erremolatxan sukuarekin infiltrazioa egiten zizkiotela. Beitu, Pentsa. Bueno, hemen nik ziapea jarriko dut oinarrian, magonesa batero, erain beharrean, behingo genuke olako laktonesa bat, baina edari vegetalarekin, inalko genuke. Eta hori etxen, da denboria ukitzen badozue bai, ogisa txigortzen badozue, azkenean honen testuria... Hau ataratzen dene, hau behar da, hau txigortuko, gero hor sartai hontan, hemen utzi duen suku guztiekin. Hori bai ona. Eta gero hori, nik jarriko dio, letxuga eta tomate, oinarrizkoa, baina, bueno, saltzen dituzte gaur egun horrelako gazta veganoak esaten dienak. Holan, moztuta, xerratan. Bai, ospinetako baraskixak eta holan asenario batzuk, erremolatxa behitu bai honekin lagunduta, holan, zera barrengorri batzuk plantxan frigitxu eta holan berakatzakin, bai ondo joan leike. Eta ikusten duzu, hau, bigunagoa da, ez da ez pentsa dela trinko ez da geratzen, baina xamurra bai jateko, hemen jarriko du hau, pixka txigortu. Hori da garrantzitsuena. Hau garrantzitsuena. Eta bien bitartean, hori, tomate xerra batzuk hemen, urasa osto batzuk, eta momentu batean, bueno, gaur, aizue, sarrerako bat indugu, eta bigarren platera. Eta honekin, nik uste du, horri, botatzen gatza da horixua da, edo lan? Nik holan botatzen, nik, gero... Nik beti botatzen dut. Ketchup eukingo dagoen ez hemen eukingo dagoen... Bere... ospin horixo bere zixa. Horratik, eta men kontutan euki... Bai, ospina badukala... Honek ospina badukala... Horixua be, gatza be... Eta ziape pixka baita. Oso, ziapea... Ezken aldian ziapearekin engantxautan nahi, Bai. Boi, platera bat atatzen baina zu, Patri? Eta gotzu, zela ez? Erditxik moztuko zu, holan jendiak ikusteko barrutik zelan geratzen da. Holan? Holan bere hortan. Erditxik moztukot zuretzako bat razio bat jartzeko eta bestean niretzako. Baina bestela ez? Ze ona. Zarata polita. Eta txak, hemen daukazue. Gure. Hamburguesa. Veganoa, alez, koskobio moztu behar dizkizu saioa bukatutakoan. Dilista eta batatarekin eta remolatxeekin indako hamburguesa. Vitali. Hale, ontsu ingotzau hainka ondo. Eta, erditi moztuko zut? Igual bai. Bai, hau... Bai, badazpada. Azkenian, handiak atara dira, Bai, ez dakit hartzeko. Bueno, tomatia. Eta honekin hasiera eman diogu aste honi, bihar... Gehiago. Eta, hobeto ezin. Ezin ja, saia hau izango da, baina saiatuko gara. Saiatuko gara. Ondo izan, arte.